Ikaskuntzarako eta komunikaziorako teknologiek gure bizimoduak eta pertsonak eta izartea garatzeko moduak aldatu dituzte. Hasieran, ikateak genituen izpide, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak. Ondoren, harremanen atzea gehitu genien. Orain, ordea, lankidetza ikaskuntzarako teknologien inguruan ari gara. Gaur egun, herritarrak subjektu digitaltzat hartzen dira, eta teknologia tresnagiz erabiltzen da lankidetza ikaskuntza eta baloreetan, hala nola ekitatea, elkarrekikotasuna eta justizia soziala, oinarritutako hezkuntza sustatzeko. Esperientziak erakutsi digu teknologiek azpiegituraz gain, baliabideak, formakuntza eta pertsona guztiek sarbidea izateko estrategiak behar dituztela, eta pertsona guztiak ez gara puntu beretik abiatzen. Horregatik, ezinbestekoa da ikastegiek eta erakundeek honako hauek aztertu eta planteatzea. Ikaskuntza aktiboa, ikaskuntzaren pertsonalizazioa eta ikasleen protagonismoa sustatzeko digitalizazio plana, pertsona guztientzako edozein kondizio eta posizio dutela ere aukera berdintasuna bermatzea teknologiarako sarbidea, baliabide digitalak erabiliz proposamen digitalak garatzeko gai diren pertsonak izatea, teknologia berrietarako sarbidea eta horien erabilera bultzatzen duten inguruneekin aliantzak sortzea, lan egiten dugun pertsonentzako egokiak diren hezkuntza proposamenak garatzea eta teknologien erabilera orekatua izatea eta horiek beste tresna eta metodologiekin kombinatzea. Bada garaia, egin apustu lankidetza ikaskuntzarako teknologien erabileraren alde. Gehiago jakin nahi baduzu, zehetasun gehiago duen gida bat daukazu.